Datozen minutu hauek zuretzako opari dira. Garrantzitsua da ez lo geratzea. Logura sentitzen baduzu egin pare bat arnasketa sakon eta eraman berriz ere atentzioa nire ahotsera. Hala eta guztiz ere lo hartzen baduzu ez da ezer gertatzen. Berriz harri atentzioa nire ahotsean eta jarraitu adi ematen joango naizen jarraibideei. Saioan zehar azkura izatea edo gorputzeko atalen bat lo gelditzea ohikoa da. Hauek inkontzienteak jartzen dizkigun trampa txikiak dira, eta garrantzitsua da trampa hauei aurre egiten jakitea. Hauek agertzen badira onartu itzazu, eta jarrai adi nire ahotsari. Etorri diren bezala joango baitira molestia hauek. Naomi Mendizabal naiz, eta elkarrekin egingo dugu gaurko urratsa. Utzi zure begiak ixten lasai eta mantendu itxita, saio guztian zehar. Sentitu zure ingurua. Zauden lekua. Egin barne ikusmira bat zauden lekuaren inguruan. Lau hormak, sabaia, lurra, zure gorputza, bertan etzanda edo eserita. Sentitu postura eroso batean zaudela. Egin behar dituzun mugimendu guztiak eroso egoteko, zure lekua topatzeko. Oso garrantzitsua da eroso egotea, erlaxatuta. Mugitzen baldin bazabiltza, saioan zehar lortu duzun erlaxazio egoera etengo duzu. Beraz, hartu denbora bat zure gorputza eroso eta lasai sentitzeko. Hasi zure arnasketari atentzioa eskaintzen. Begiratu. Sentitu zure gorputzak nola arnasten duen. Begiratu zure arnasketa. Zeruan hodeiak begiratzen dituzun modura. Hodeiak mugitzen doaz, eta zuk ezin duzu ezer egin hauen mugimendua aldatzeko. Hodeiak mugitzen doaz, eta zuk ezin duzu ezer egin hauen mugimendua aldatzeko. Ez saiatu arnasketa aldatzen edo kontrolatzen. Utzi zure gorputzak arnasa aske har dezan. Arnasa hartzen duzunean, lasaitasunez betetzen zara. Eta arnasa botatzen duzunean, tentsioak askatzen dituzu. Pentsamentu eta kezka guztiak, badoaz. Jarraian, jarri arreta zure sudurrean. Hasi sudurretik arnasa hartzen eta askatu ahotik. Utzi haize dena ateratzen. Saiatu beste behin. Hartu arnasa sudurretik eta askatu den ahotik. Sentitu nola ahoa eta matraila aske geratu diren.
azken saiakera bat. Kontzentratu ahoa, ezpainak eta matraila aske sentitzen, eta utzi ateratzen azken hatsa. Jarraian, hartu eta bota arnasa sudurretik. Egin arnasketa modu harmoniatsu eta lasai batean, isiltasunean. Hartu arnasa poliki eta joan askatzen pixkanaka sudurretik. Errepikatu prozedura hau behin eta berriz. Zure gorputza erlaxatzeko, jarri arreta gorputzeko atal nagusietan. Sentitu oinak, zangoak, aldakak, bizkar osoa, sabela, bularra, besoak, eskuak, eskutako hatz bakoitza, sorbaldak, lepoa, burua eta aurpegia, begiak, ahoa, kopeta. Sentitu zure gorputz osoa eta errepikatu beharrain bat aldiz errepaso osoa. Gorputz osoko errepasoa. Oinetatik burura eta burutik oinetara. Orain, zure arnasketak, zure gorputzak eta zuk zeuk, bat egin duzue. Gorputzaren erritmoa mantxotuz, barne orekarako lehen pausua eman duzu. Mantendu adi eta jarraitu nire ahotsa. Imaginatu zure begi aurrean leiho handi bat. Leihora gerturatu eta zabaldu egingo duzu. Kanpoaldetik haize epela sartzen da gelan. Udaberria da. Udaberri usaina nabaritu duzu. Usaina atsegina da. Oso atsegina. Eta gustura sentiarazten zaitu. Leihoa zabalik utzi eta kanpora irtetera zoaz. Kanpoaldera lehen pausua eman duzunean, giro epel batek besarkatu zaitu. Udaberriko egun eguzkitsu bat da. Zerua euskarbi dago eta urrunean txoriak entzun daitezke. Soinu atsegina da, oso atsegina, eta gustura sentiarazten zaitu. Oinez hasi, eta belar freskoa sentitzen duzu behatzen artean. Belarra orain dela gutxi moztu dute, eta usain freskoa askatzen du. Eskuen artean hartu eta ura usaintzen gelditu zara. Usain atsegina da. Oso atsegina. Eta oso gustura sentiarazten zaitu. Belardi zabal bat agertu da zure oinen azpian. Kolore berdez berdinez betea. Belarraren berdea. Loreen zurtoinen berdea
zuhaitzen ostoen berdea. Kolore berdea duzu inguruan eta etxegin duzu. Gustura sentiarazten zaitu. Gora begira, zeru urdin-urdina zabaltzen da zure begien aurrean. Eta zeruaren erdi-erdian, eguzki bero bat dago. Eguzkizpiak zure azalera iristen dira eta zure azala nola berotzen duten sentitzen duzu. Sentsazioa atsegina da. Oso atsegina. Eta gustora sentiarazten zaitu. Oinez jarraitzen duzu loreen artean hauen lurrina usainduz. Bitxiloreak, petuniak, arrosak, tulipak, orkideak, lirioak. Mota eta kolore guztietako loreak agertzen dira edonon. Eta konpainia hau atsegina da. Oso atsegina. Gustura sentiarazten zaitu. Zuhaitz zendo baten enborrean eseritzara, itzaletan. Eta bertatik aurrean duzun paisaia begiratzen duzu. Paisaia ederra eta orekatua da. Eta lasai sentiarazten zaitu. Oso lasai. Zuhaitzaren babespean, txorien kantuari erreparatu diozu. Oso kantu alaia da, eta alai sentiarazi zaitu. Hor, lurrean eserita, zuhaitzpean, dena ondo dagoela sentitu duzu. Naturarekin bat sentitu zara. Energia berdina mugitzen da zugan eta loreetan. Loreetan eta txorietan. Txorietan eta zuhaitzetan. Zuhaitzetan eta eguzkian. Zeruan eta lurrean. Eta zu, horren guztiaren zati garrantzitsu bat zara. Naturaren indarra airean nabari da. Naturaren ordeno ikustezina sentitu dezakezu. Eta horrek, dena oreka baten baitan dagoenaren sentsazioa transmititu dizu. Dena harmonia da. Sentitu nola errotzen den irudi eta sentsazio hau zure barruan. Edozein momentu edo egoeratan, lasaitasuna behar baduzu, gogoratu paisaia ederrau zuk sortu duzula. Zure barruan daramazula. Poliki, hasi berriz ere zure gorputza sentitzen. Zure arnasketa sentitzen. Biziberritua sentitzen zara. Deskantsatuta. Energiaz betea. Hasi bizkanaka zure ingurua sentitzen. Sentitu zauden gela, zure arropa, zure azala,
eserlekua edo lurra. Poliki hasi gorputza mugitzen. Eskuak eta oinak lehenik. Jarraian gainontzeko artikulazioak. Gorputzak luzaketa edo mugimenduren bat egitera bultzatzen bazaitu, eman baimena aske mugitzeko. Egin lasai, zure erritmora. Hartu behar duzun astia, pixkanaka itzultzeko. Naomi Mendizabal naiz eta hau Urratsa da. Ulu Mediak EITB podcastentzat ekoitzitako saioa. Astero urrats bat emango dugu elkarrekin. Urrats bat bizi gaituen presa alde batera uzteko. Urrats bat gure barrenera. Gustatu baldin bazaizu, arpidetu zure audio plataforman, edo jarraitu gaitzazu Twitter eta Instagramen. Zain duzu eta zure ingurukoak. Ei, entzun hori. Ulu Media.